saian eta beste sail batzuetan ere lanean ari gara eta haueko kideak etorri zitzaizkigun nahi zutelako feminismoaren eta euskararen inguruan zerbait egituratu. Eta erronka hori bota zigutenean berehala hartu genuen amua, baina pentsatu genuen guretzat baztegoela feminismoa eta euskararekin batera hutsune premia handia zuena momentu honetan eta hori bazan euskal kultura kritika feministatik aztertzearena. Zergatik ikusten genuen hor hutsunea, batetik feminismoan trebatzeko gune akademikoak badaude, baina ez dira euskaraz garatu hoi, eta bestetik ere badaude kultur sorkuntzan eta trebatzeko guneak, adibidez UESiko euskal kulturgintzaren transmisioa gradu ondokoa edo aditu tituloa, baina ikusten genuen aditu titulu hortan ere kultur kritikaren esparrua eta kultur bitartekaritzaren esparrua ez zegoela osaturik. Eta oso aukera ona iruditu zitzaigun kultur kritika feminista berari azerantzeko horra aukera asko genituelako, batetik kultur kritikaren diskurtsoak sendotzea eta garatzea, iruditzen zaigulako momentu honetan premia handia dagoela kultur kritika garatzeko Euskal Herrian, eta bestetik euskal kultur sorkuntzaren transmisioa eta ibilbidea zere hainbat gako emateko, transmisioan etenak eta egon direlako, baina gainera hori guztia egitea begirada feminista batetik iragana ere birpentsatzeko eta orainari begiratzeko beste modu berri horiek garatzeko. Planteatu genuena izan zen, pixka bat, Iratsek aipatu duen bezala, beste eskaintza batzuk badaudenez, gureak nolabait besteena ere errespetatuz jarraitzea, eta orduan 2 urtean behin eskaintzeko asmoa dugu, eta batez ere UESiko gradu ondoko hori errespetatzeko, eta urtean behin gutxienez eskaintza bat egon dadin, ez? Bai, asmoa hori da orduan, 2 urtean behin eskaintzea. Bueno, 3 atal nagusi izango ditugu gradu ondokoak eta lehenengoa izango litzateke ikuspegi orokorra eman nahi duena, ez? Orduan hor ikerlari, aritu eta aditu ugari gonbidatu ditugu kultur sorkuntzaren disiplina askotarikoak aztertu dituztenak edo horretan dabiltzanak, ez? Bai literatura, komikiaz, bertsolaritzaz eta beste hainbat disiplinataz jardun duten, ikuspegi feministatik jardun duten ikerlariak eta adituak izango dira lehenengo bloke horretan, eta baita mugimendu feminista aztertu eta bertan ibili diren ekintzaileak ere, ez. Eta ondoren, bigarren atal bat izango litzateke online garatuko dena, lehenbiziko bloke horren osagarria izango litzatekeena, eta 3. Aukera izango dute ikasleek, 3 bideetatik bat aukeratzeko, ez. Ikerketakoa, kudeaketakoa edo irakaskuntzakoa. Kontuan harturik transmisioan ere eten bate egon dela eta besteak beste gaur egun ere irakurketa feministak egin ahal izateko beharrezkoa da ikustea kultur esparru bakoitzean ze genero logikak garatu diren historian zehar eta ulertzea nola heldu garen honaino eta are gehiago historiaren berrirakurketa bat egitea feminismotik. Bilakaera historikoarena bada ere ulertzeko nola heldu garen hona eta beste modu batera ere eraikitzeko gure historia berri bat ikuspegi feministatik. Eta historia berri hortan bi ardatz hartuko ditugu kontuan, feminismotik berrirakurtzea eta berrosatzea historia hori, eta bestetik kulturre esparruen arteko loturak ere kontuan hartzea. Askotan garatu izan delako literaturaren historia bat, musikaren historia bat, eta bada modu bat, hainbat kulturre esparrutan dabilen jende horrekin batera, historia berri bat, osotuago bat egiteko, bide horretan urratsak egiteko aukera ere baliatu nahi dugu. Gradu ondoko honek egitura modularra dauka, eta lehenbiziko moduluan nolabait ibilbide historikoa eta genero ikuspegia da jorratuko dena, eta hor oinarri batzuk finkatuko dira. Eta badago aukera modulu hori eginda aditu titulua lortzeko. Orduan, aditu titulu hori osatzeko egongo dira gero beste 3 aukera. Aukera horietako bat aukeratu beharko du ikasleak, eta aukera horiek dira kultur kudeaketa, ikerketa eta irakaskuntza. Orduan, hor bihurtuko litzateke nolabait ikaslea espezialista, orduan izango luke espezialista titulua.
oso irekia da eta publiko oso zabalari zuzenduta dago, 3 ildo horiek dauzkalako, baina alde batetik badago, ikerketa feministan dabilen jendea eta kulturarekiko zaletasuna daukan, edo ikerketa espezializazioa egin nahi duena horretan. Beste alde batetik badago ere bai, noski irakaskuntzan aplikatu nahi duena, baina ez bakarrik irakaskuntza reglatuan, adibidez izan daiteke ere bai, liburutegietan lan egiten duen jendeak eta egiten dituenak ikastaroak literaturarekin lotuta, ez du zertan izan behar bakarrik eskoletako irakasleak. Eta gero kulturkudeaketan sartu daiteke ere bai, nahiko jende zabala, bai museoetan dabiltzana, kulturkudeaketan, kulturteknikari, baina noski ere bai guztietan herrigintzatik dabilen jendea, herrigintzan dabilen jendea kulturkudeaketan, denetariko kultur ekimenak antolatzen, eta baita ere, jendea igual feminismoan dabilena, aktivismoan, kulturarekin lotura zuzena ez duena izan orain arte, baina nahi duena euskal kultura hobeto ezagutu eta bere herrigintza horretan uztartu. Semipresentziala izango da, uztartuko dira aurrez aurreko saioak eta online saioak, eta asmoa da, lehenbizi, eurekin egin izan ditugun ikastaroetan, formatu horrek oso ongi funtzionatu du, eta uste dugu gainera profesionalak diren ikasle potentzial horien kasuan erantzuten diola bere beharrak asetzeko modu egoki bati. Denbora falta handia daukagu, eta pixkat horri erantzuteko pentsatu genuen egoki izan litekeela. Eta horregatik pentsatu genuen, eta bata bestearen osagarri izango da. Aipatu dugun bezala, aditu ezberdinak izango ditugu, bere aurrez aurreko saioen berri izango dugu, joango gara bertara, eta gero hori osatuko da onlineko saioetan, orduan koherentzia bat izango du guztiak saio osagarri horiekin. Kulturkudeaketaren hildoan egingo duguna izango da, kulturkudeaketa nahiko esparru zabala da. Orduan, 3 ardatz hartu ditugu, baina horietatik ere bai suposatzen dut mugituko garela. Bata izango da kazetaritza eta komunikazioa, arreta berezia eskaini nahi diogu, nola komunikatzen den gaur egun kultura, eta hori izango da saioetako bat, eta hurrengoa izango da kulturkudeaketa orokorrean ikusita feminismoa eta kulturkudeaketan nahasterakoan bazterako emaitzak atera daitezkeen. Horretan nik uste dut sartuko direla hainbat elementu, ere bai, izena ematen duen jendearen araberan ikustu dut moldatuko dugula arlo batera edo bestera agian zentratua doa, nahiz eta ikuspegi orokorra izan, eta azkenekoa izango du arte hezkuntzarekin lotura. Ze azken finean, arte hezkuntza, kultur hezkuntzarekin nola lortu dezakegu feminismoa uztartzea, kulturkudeaketa zabaltzeko orduan, baina ez kazetaritzan eta baizik eta ekimenetan, herrigintzan eta instituzioetatik. Ikerketako moduluaren asmoa da genero ikerketak eta kritika feminista ikerketara aplikatzeko tresnak eskaintzea, kultura ikertzeko baliabideak eskaintzea, eta beraz, ikerketan hasten dabilenarentzat, edo ikerketan hasi nahi duenarentzat, edo ikerketan dabilen horrentzat osagarri izan daiteken formazio espezifiko bat izango litzake, ez. Eta, 3 ardatz nagusi izango ditu ikerketako modulu horrek, alde batetik kultur ikasketen inguruko sarrera bat izango da, pixka bat paradigma hori azaltzeko eta ikerketa joik zein testu ingurutan kokatu argitzen laguntzeko. Bestetik kritika feministaren oinarriak eskainiko dira, kultur disiplinarik nola aztertu, ikuspegi feminista batetik, nola aukeratu zertaz ikertuko dugun, zer suposatzen duen ikuspegi feminista batek ikerketari begira. Eta azkenik queer ikasketen eta LGTB ikasketen inguruko ikerketak ere azalduko dira, eta esparru horretan nondik nola, zein helbururekin ikertu eta hori euskal kulturara nola aplikatu, nola ekarri izango da 3. ardatza. Eta irakaskuntzaren moduloan asmoa da irakasle direnak ez ezik, aitziak aipatu duen bezala, liburutegietan, kulturarekin oro har, haur eta gazteekin aritzen diren profesionale edo hezitzaile edo oie, nolabait ematea formakuntza bat, lehen Iriatxik esan duen bezala, kritika feministaren arabera irakurketa horiek egiteko, planteamendu praktikoak ere gauzatzeko,
Eta ikusten dugulako ikastetxeetan eta badituztela hezkidetza planak, badakitela nola bideratu ikasleak bai berdintasunean heziak izan daitezen, bai genero ikuspegia txertatu dezaten, bere egunerokoan eta baina ez agian testuak edo obrak kritika feministatik irakurtzeko. Orduan gako horiek eskaintzeko gune bat edo izango da modulo honetan eskainiko.